1976ko apirilaren 25ean desagertu zen Jose Bernardo. Ordutik ona 40 urte pasa dira, eta zuek ez duzue inoren berririk izan. Orain ordea txosten bat egin duzue, eta azaldu guzu pixka bat ze biltzen da txosten horretan. Biltzen da, gertaera nola lekukoak, nola kontatzen duen, nola gertatu zen goiz hortan, tiroketa bat, eta gero lortu zuela bi galdeitea, bestea bat zauritua, bestea erdi zauritua, esaten duenez, mintzat desagertu zen. Gerozti berrik oso kontragarriak. Familiak nola eramaten du guzti hau? 40 urtetan zehar bertsio ezberdinak eduki, baina azkenen berririk ez izan. Bueno, aldan bezala ematea, ez, asuntoa, baina, bueno, nola zizildik egondan, ez, oain arte behintzat, bere launek eta nahi izan du, argitzea, ez, ze gertatu zen, da oain, bueno, gauza daude preskriptok eta, bueno, traba asko, dokumentazioa lortzeko, baina hor gabiltza aldan egiten behintzat. Ander Lizarralderen aldetik txosten bat egin berri du. Zuentzat zer suposatzen du txosten horrek? Nola sentitzen zarete, behintzat interes hori agertuta eta horri buruz idatzita? Guretzako zerbait argituko dela hortikan, ikusten dugu, esperantza horrekin. Eta orain arte ezer egin gabe zegoen, beraiekin niontzana, galdu ziena, bere lagunak eta hitz egiten dute, eta argibideak behak ematen ditu, guretzako zondia da. Hemendik aurrera begira, beste zer, pentsatu duzue, prestatu duzue? Bueno, aldan dokumentuz biltzen gabiltza, ez? Lekun juzgatuta junda, sarako udaletxea de bai, da hola, oain, ez dakit, nortu nahi dugu autopsia ofizialana, ez? Zerbait topatu gendun Lazkauko artxibon, Jamari Andresen karpeta baten, jartzezula, borradore bat inda autopsiana, baina ez da ofiziala. Orduan, inbehar dugu, ez dakit, o Baion alden, o nunbaitxe topatu, ez? Lanzaia ari da izaten txosten guztia bildu, herri ibili, informazioa bilatzen? Bai, luze juten da, eta argibideik ez dezu argitzen. Ez da ezerre, papel ofizialeik ere ez, garai hartan ez duten eman, eta neko zaila egiten da bai argite. Oain artekoa, guretzako ilusio handia egin dugu. Hauela argitzea, eta prentsaurrekoa, eta gero ikusita komunikabide nola erantzun duen da hori. Da oain, jarraipena egin behar da. Jarraitu, aldan guztia, ikertzen, da dokumentazioa biltzen dugu, pixkat.